Egunon, Gari, eta konpainia, zela sentiru zari ikasta duen zia, eta gero bebai jakin gure kogenke, zelan, zer da behie zuen apur bat ikasta honetatik aurrera? Bueno, egia esan, sakontzen oso gustora sentiru naiz, oso eroso, oso alia garrisa izan den ikasta hori izan den etako, egisa da konfiantzan pedagogien inguruen, ba, intzela batzuk eta informazio apurua baneukela, baina ikastaro honetan ikusi dut zenbat eduki dauen landu alizeteko eta aurrera eruen alizeteko. Egisa oso motibo eta gona izela, importantia betzeta jat, eskuntza ez formalan ingurutik be. Ba, bueno, ikastoria dabien hartzen tren hori, ero, ez? Ba, eskuntza ez formala behorra igotia. Eta egisa da gaur egun ba, betiko funtzionamentuan aritzela, ez eskuntza ez formalean orduen ba, duko hor zerbait ditxeko. Gero, zer hartzen duten, ba, bueno, egisa da, nire helburua zira gaten zen, konfiantzan pedagogien inguruen informazio gixo hartzeia, eta gero aber hori ba, nire unerokuen apliketako aukeraik, bueno, aztertzia, ez, eta gero martxak jartia. Eta eroten dutena da, alde batetik, bai da ikastaro bat ikusteko zein komplexutasun dakon irakaslean papelak betiko kontua die, ez? Da jakineko kontua die, baina gisa da, jo, ikusi duen eduki dana eta gai guztiak, ba, ikusten dut formazioarako biharra baduko lain bat alderdian. Eta iruditzen dut hori, ba, etxeko lan mordo bat, ez? Apur bat egisa da, oin erdezean da moan, le coge saltoro por los cuernos, ez? Egisa horre, koderno egisa beteta daroietela, baina, ba, bueno, ez dut moan, ilusinoz eta berre hor sakontzen duen eta martxan jartzen duen. Bueno, ikastarari buruz, ba, oso oso gustora sentitu nahi ditze ikastararen zehar, oso atsegina izan da, niretzako esperientzia polit bat, eta zai marratu nahiko nuke, ba, maiak ba, entxufatuta mantentzeko duen doaia edo gaitasuna, ez da, orduan egon geha denbora guztin adi-adi, osea, pasada bada hori niretzako, ez da, ni oso urduria naiz, eta normalen konzentrazioa galtzeko errestasuna dakar. Gero kotxean nahi ipatzen genuen baita ere, ba, epe motz batean jaso ditugula ideia pila bat, ez da, eta horiek guain denbora beharko degula denak pixka bai, ordenatu edo ez da, gehi hitza ez da itateatzen bain lehentasunak bilatu edo ez da, nola esan eta gero zer dara maten ikastarontatik, ba bia, itzalitanekan zeho zer, hola, ba, formaziorako, azken formazioetan egon naizenak, ba, gustora ez naizatea, eta orduan, ikastaro honek eman dit pixkat ilusioa, ba, motivazioa, ba,